Irratiaren nazioarteko eguna da gaur, Goresmenak gure lankideai irratia aspalditik hil behar den edabidea omen da, baina aldaketa beti osasuntsu dago, zorionak. Asteburuaren atarian zenbait hitzordu proposatuko dizkizuegu ere, lehena biagaratxean Donibane Luizunen Julie kantariaren kontzertuarekin, Neomak taldearen lehen partea alaituko du. Arratsaldeon Lapurdiko hiriburutik, berehala Ipar Euskal Herriari buruzko leioa zabaltzen dugu hemen Euskal Telebistan ongi etorri deneri. Dermatosinodularra gaitza dela eta kaltedunek diru laguntza bereziak galdetzen aldituzte gaurtik, 1,5 euro pasa Pirineo Atlantikoetako departamenduaren zat. Bertzalde, behien tuberkulosiaren inguruan urte batez, 120.000 abere zaindu dituzte, Frantziako gobernuak Euskal Herrian duen ordezkaritzak dio, gaitza 26 etxaldetan agertu dela, 2.163 abere kutsatuen artean, 664 hil dituzte. Gobernuak dio, protokoloak hobetzen dituela, baina kezka handia da beti laborarien eta azleen artean. Osasun sektoreak bizi dituen zailtasun ekonomikoak aski ezagunak dira aspaldidanik eta horiei aurre egiteko Baionako ospitaleak ekimen berri bat aurkeztu du. Inbertsio herritar bat hain zuzen, ospitala finantzatzeko aurrezki kontu bat. Euro bateko ekarpen batetik hasita parte har daiteke. Urtebeteko epea du ekarpenak eta behin amaituta 3,3 bateko interes brutoa hitzeman dute. Frantzian gehien baliatzen diren aurrezki kontuen interesak oso apal daude azken aldian, libreta deritzona adibidez eta hor ikusi dute amua botatzeko aukera, Biliz enpresaren bidez eginen dute. Ospitalak edo eskolak finantzatzen laguntzen dugu oso era simplean, mugikorrarekin adibidez, bezeroen erdiak horrela egiten du dio. Diruztapen hori estatuaren ardura ez ote den galdetuta. Estatuak gizarte segurantzak diruztatzen du bai. Hau, diruzaintzarako osagarri bat baino ez da. Baionako ospitala da leku nagusia, baina iparralde osoko zerbitzu publikoa diruztatzeko finantza sistema bat da. Ipar Euskal Herrian langile gehien dituen egitura, kasik 4.000 inguru. Baionako ospitaleak 20 milioi euroko defizita duela gogorarazi du. Frantzian beste ospitale batzuetan jada arrakasta izan du formulak, 1,1 milioi euro eta erdi biltzeko xedea dute. Gaitadoinu, dantza, bertso, musika eta zirtzien historiekin hasi dituzte inauteriak uztaritzen. Hilabete hasieratik da martxan Hartzaro festivala, baina asteburu honetan iritsiko da gorenera. Motorrak berotzeko hilabetez zenbait ekitaldi kultural eskaini dituzte, xap artistak inauterien murala egin du, eta udaberria inarrosteko bidea tutek zabaldu dute bart. Gaurtik goiti ere, inaute bestak ez du etenik izango Lapurdiko hiriburu zarrean. Hor, Space Mukaki taldea izanen da, razaiek dola 20 urte ari direla, baina aurten behitz sortu dute eta behiz ateratzen dira. Eta hor berdin desfilea izanen da, Purguko plaza arte, beste plaza ustaritzen. Eta hor berdin desfile momentuan hain sorpresa izanen dira, guk ere zakizkigu denak. Asteburua berriz, lasaiagoa aurre ikusten dute, dantza ikustaldi pare batekin. Zarena zarelako dantza taldea eta Atik dantza taldea. Atikak emanen du hots ikusgarria, lehen aldiko tizpajaldean. Igandean, gastronomia izanen da nagusi, txilindron lehiaketa izango baita, eta egun handia berriz, inauteri bete-betea, datorren aste artean. Eta hor berdin, beraz, hartza iratzakiko da, hartza aterako da, zanpantzakera hori zaren dugu, maiak hori zaren dira, abereak, beraz, uzaritzeko pertsonai garrantzitsuak edo jauteritako pertsonaiak aterako dira, aker dantza izanen da, maia dantza, dantzariak hori zaren dira, eta zirtzilak ere bai. Elkarte antolatzaileari begiratuta berriz, inauteriak, Hartzaro festivalak eta uztaritzeko beste hainbat ekitaldik zutik jarrai dezaten, ezinbestekoa da erreleboa, eta herri soinu elkartearen kasuan
segurtatua dela nabarmendu dute. Baina egisoinuren elkartaren indajan erustez, da zinez elkarlana eta belaunaldi segitzen dute. Beti urtero badira pertsona behiak, baina nire lehengoko pertsonak beraz da zinez transmisio elkartea. Eta beti laguntzeko prest. Inauteri giroak bete-betean izanen du lekua beraz uztaritzen, eta asteburu luze bateko egitarauarekin, Hartzaro Festivalak urteko amets gaizto eta albiste txar guztiak sutara bota eta atzean utziko ditu. Udaberriari eta lurrari iratzartzeko deia eginez. Ikusentzuleo kostirala iritsi data beraz asteburuko proposamenekin gatorkizue eta bertsolaritzarekin hasiko gara Maialen Lujanbio eta Amets Arzailuz izango ditugu hemen Baionan, hor konpon peñan gure irratiaren aldeko bertso afaria izango da, 30 eurotan esan bezala Maialen Lujanbio eta Amets Arzailuz gure irratiaren aldeko gaualdia gogoratuko dugu, egoera ekonomiko larri bati aurrekin behar diotela eta irratia gara kanpaina abiatu dutela hainbat ekimenekin, tartean bertso afaria usukaldaria Antxon Amilibia hor konponeko kidea eta esan bezala Amets Arzailuz eta Maialen Lujanbio hemen Baionan gaur gauean izango da. Eta bertsolaritzatik kasu honetan Zugarramur dira, liburu baten aurkezpenera joanen gara, ez da? Hori da, Gernika Bataioiarekin ibiliko garela berriz ere hamarnaka ekitaldi, aurkezpen eta omenaldi gudarientzat eta lastea jendaian eta ondarrun bertziak bertze, baina arratsalde honetan, arratsalde 7 Zugarramurdiko museoan, beraz nahi duenak hurbildu, ere izanen da parada, beraz gudariek egin zutena, duela 81 urte orain aipatzeko, beraz Gernika Bataioia liburuaren aurkezpena publikoa eta Zugarramurdiko, Urdazubiko, Sarainoa, Senpereko jendeekin eta nahi duenak hurbildu, txaldeko 7 goiti Zugarramurdiko museoan eta Zugarramurditik goazen iduritzen bazaizue pagolaraino, zeren pagolak badu mugabatetik bertzera, zeren pagolaren parte bat Baxena Farroan baita, bigarrena Siberuan eta asteburu untan larun batean maskaradak han izanen dire, beraz Iruri, Osaze, Mendikota eta Zalgizeko gazten eskutik maskarada kapirilaren 26 arte, 15 bat emanaldi, asteburu oro kasik eta aldiuntan larun batarekin horrek zer nahi du, luzatuko dela gauean, ze igandearekin delarik igandea eta gero astelenean berriz eskolarat edo lanerat, baina batzutan gertatzen da, asteburu untan bezala, larun batarekin izatea, eta bai antzesleentzat eta bai publikoarentzat horrek nahi du larun bata luzea izanen dela eta beti plazer da, pertsona ikusi horiek ikustea, pertsonaiak diot dantzariak eta usaiako pertsonaiak ere bai maskaratan, beraz itzordua larun bat osoan, goiz-goizetik berantarte, pagolan erran bezala. Mila esker eta inauteri giroan murgilduta, itzordu gehiago inauteriekin lotuta kasu honetan hasierren eskutik. Bai ala da, inauteriak Euskal Herriko txoko guztietan izango ditugu, Siberuan aspaldi hasi ziren eta oraindik ere badute inauteriak ospatzeko tartea. Entzun dugu saioan ere Hartzaro Festivala izan dela uztaritzen, baina orain hemen itzorduetan Itsasukoak sartuko ditugu. Itsasun ere inauteriak izango dira bihar, arratsaldeko 7:30 atarrin emanaldi egingo dute, Zanpantzarren auzia ere bai, urteko gauza txar guztiak berari leporatuta eta behin hori leporatuta inauteria ospatzen jarraituko dute, gauean kontzertua izango da, rodeo taldea Goxoki gaztetxean, eta bertaratu nahi duenarentzat, mozorrotuta joan behar da noski, baina gai bat ezarri dute, atxotitzez joan behar da mozorrotuta, imaginazioari pare bat buelta emateko gaia, beraz, horixe biharrera itzakia izango da inauteriena hainbat txokotan, eta horietako bat Itxasu izango da. Mila esker, hauexek gure proposamenak ikusten duzue. Inauteri giroarekin amaituko dugu gure saioa eta igande goizean entzuliko gara astekariarekin, izan ongi.